Bueno, Gabon. Ni ez naiz azken hitza esatearen bate aldekoa, baina gaur hola tokatu zait eta nik aukeratu da hitza da opaldu. Eta niretzat abesti honetan behintzat opaltzea da ematea, neurri gabe edo erabaten baita ezer bueltan espero gabe edo eskatu gabe edo. Eta nik uste dut Maitek hartu duen lan honek eta beste hainbat bildu gaitunak badula hortik, beraz ematetik eta plazerrek handi naba ematetik jasotzetik. Beraz, zorionak Maite, eta hau da harriak. Nik besoa eman zuk esku hartu, ala ere beldurrik ez didazu zetik elur zuriari du bakoitza murrua bere erara egiten du harri pila badut gaur gordetzen zurean. Badira gaur ilunean baino ikusten ez di zubi bat oso zori januen lehenen guarritik azkenera parituko dizut nola zen ikeren unertzeko zenbat gumeak duen arnazteko zenbat ur bizitzeko harri pila bat. Thank you.
behar duen arnasteko zenbat bizitzeko. Eskerrik asko, Maite.